La representante, sí. Vale, sí. Bien, ¿no? Horregatik, osasun publikoaren egoera larriaren aurrean eta irtenbiderik eza ikusita hiru greba egun eta konzentrazioak deitu behar izan ditugu honakoak aldarrikatzen jarraitzeko. Más presupuestos para sanidad pública. Langile kopurua gehitzea. Consolidación de personal eventual. Murrizketa bidez galdutakoa berreskuratzea. Reversión de los servicios privatizados. Plantillaren segurtasuna eta osasuna bermatzeko neurriak hartzea. Naskatuta gaude hainbeste gezur, hitz polit eta manipulazioarekin. Queremos soluciones reales ya.